Akuan Babitatik irura pasatuko gera, puntu bat gehiagoko neurria da bera, ta gehitzen joan gaitezke hemendik aurrera, hemendik aurrera. Zer horrek nahi badezu jarri edo kendu, mendiluzekin nabiltzea tarra omen du, nik brometan esan serioa hartzen du, serioa hartzen du. Lehenago esan dezu puntu gehio, haupa, zuk broman bota dezu tan eretzat mauka, aizu matematikak bromarik ez dauka, bromarik ez dauka. Akaso oraindik bai, baina ez gaur daño, hiru puntu errexak dira aitor joño, hausartu pasatzera irutik lauraino, irutik lauraino. Irutikan lauera pauso bat gehiago, horrela arituko gera gaur luzaro, baina lana erasten baduten nahiago, zuk agindu Andoni ni gustora nago. Edo zer egiten du zalantzarik gabe, ez da urdurituko ez jarri erabe, hau bihurtuko degu berso honen labe, ni prestatuta nago zu dispuesto zaude, ni prestatuta nago zu dispuesto zaude. Beraz ezin gintezke itzuli lehenera, aukera baliatu behar da gainera, behingozuk aginduta ninator lanera, enaiz beti hariko zure esanera. Agintea pasatuz batetik bestera, goazen berso saio bat ederra astera, modu lotutik pasa, modu hain askera, bersoa bukatuko ote zait ospera, laurekin ez detaski pasatu bostera. Beraz esaten dezu bat gehio hartzeko, laukoa zen doinua bostean jartzeko, lotxa gutxi behar du hortan ausartzeko, bostera pasatzeko lanaren antzeko, lehen nahi gabe egina disimulatzeko. Ez den nahi gabe egin, baizik apropio, saltoa emateak ez altzun balio, ta ez tezu sinisten zer emerio, nik aitortuko dizut serio, serio, kontatzen ez dakit ta lotxatzen gutxio. Bistan da etzerala lotxaren jabea, etzera horren morroi edo mirabea, egiten dezu puntu gehiagon galdea, bat gehiago jarrita hor dago klabea, karrera izango da mugari gabea. Bersolariak ezin izan du mutua, badauka zer esan da zer nun egurtua, bosteko rima ere degu agurtua, gaur ezagutu dute egaina sutua, ta Aitor Mendiluze desmelenatua.
Egin behar bazaio itzari jaramon, jendea ezingo da hemen lasai egon. Kantatu eta gero hainbeste berso on, nola gaur Andoniri sua piztu zaion, kea aspalditikan ikusten zitzaion. Ni naiz gauetan pero jartzen dan mutila, asko esango dute ze asta zakila. Beasainen gaurkoan nolako kuadrila, baina herriak badu bereak atzpila, ordiziraino joan naiz tabakoan bila. Zure birikarekin zenbat konpromezu, beti nahi baino gehiago botatzen diezu. Ordiziraino joan da horregatik kexu, tabako azalare justuan zaudezu, martxa honetan berriz joan beharko dezu. Bizio txikitako dednik erretzea, nere ideiak honen bidez eratzea. Ze gogorra den hemen gabe geratzea, berriro ordizira joan nazkotxea, seinale ona litzake joan da bueltatzea. Joan eta bueltatzea beraz egokia, tartean geratzea zure aitzakia. Zigarroa Espainiei beti atxikia, kolilaz bete dezu hautsaren tokia. Andoni hori ez da bizio txikia. Ez gera goxe eta ez gera egarri, gaur gustora gaudela norkeztu igarri. Ez gabiltza estuta, ez gabiltza larri, horrin saio luzerik ez detegin sarri, berrogei zigarrota zazpi pixalarri. Beraz gaukota degun guk berso ugari, ia bi orduz jardun baigera kantari. Etxera iristean nekean abari, lana eginda nator esan zuk berari, eta gainera behingoz jertxe bat opari. Laister egin beharko etxerako buelta, biharkore daukagu agenda beteta. Zailara joan behar det, ez daukat gordeta, baina ez da hain zaila mekauen lapuñeta, fotografoa ere joango da eta. Zailara bata, zailara bestea, milagroa izango da biak iristea. Bitartean onena denbora ustea, eta konpontzearen doinuen nastea, agian komeni da bukatzen astea. Baina jertzean ari bersonek darraio, eskertu beharrare badegu arraio. Jertzen baten bilanik egin mila saio,
XL jartzen du jertzeari aio Sebastian Lizasori eman beharko zan. Usteret estatua harentzat gordeta zuretzat ezu eta ipini arreta. Bitan jantziko dezu, buelta eta buelta, ta paperak ordio ze politxe eta, belarritik zintzilik jarri etiketa. Akaso horrein beste, etzaigu komeni, ja etxerantz begira, bi begi, bi nini. Etxera iristean agurra eskeini, kaixo alegatu naiz ni nauzu Andoni, gaur bi batalioi gatoz Amaiur emani. Beraz helduko zera, zu noiz baite txera, kapaz baldin bazera, timbrea jotzera. Urbiltzen zera nean, oiaren ertzera, esan behar diozu gaurko ontan zera, bi batalioi bagatoz gerra bat galtzera. Pito pausia aipatu, digunak izbian, zerbait sumatua dit begien izpian. Atarira joango naiz alegin guztian, baina sartu beharko dut felpudo azpian. Emazteak badio kaixo Sebastian. Bueno, bukatu beharko degu ez goaz tarte motzean, umore ona utziz barruan ta irrifar bat hortzean. Ia denetik kontatu degu entzun dezuten antzean, onenak bota ta pentsatu dut besteok parrez lertzean. Bakoitzak daki bere zaigero zer daukan bere etxean. Temple honean etorri gera, ta joango gera lasai. Kuadrilla on bat topatu dugu, ta gera gozatzeko gai. Hiru bat ordun aritu gera, grazioso eta alai. Urrengo baten lehendakariai, esan gerturatzeko ai. Arek daukanik ez daukaguguk, baina arek ez duguna bai. Ia denetik pentsa daiteke zure itzen arabera, galdera ikurra utzi dezagun gaurkoagatik hobeda. Etorri aurretik egiten zidan Aitorrek horren galdera, saio polita irtengo alda lengo urtetako bera. Kumplitu degun ez dakit Aitor, baina alegin dugera. Edo zer gauza esaten dugu, ta gehiago bapatian,
Urkullu ere aipatu detnik, mesede edo kaltian. Biok jaioak gera aintxusen, 61 urtean, bosteguneko aldearekin, iraila bete betian, alde berbera ez altzegoen, frankotaz gurean. Nonbait buruan geratu zaizu, hori esan dedanean, ta Urkulluren konparaketa sortu da ondorenean. Bosteguneko diferentzia, bi kasutan aidanean, baina norbaitek behar du ondoren beste aurretik denean. Zein den zuek konpondu gero elkartzen zeratenean. Bosteguneko aldea dugu, ala da eta akao. Baina biotan nor da zarrena, zeinek dauka hainbat grado. Bera zarrago dala esaten, benetan ohitua nago. Azkenengo hau izan liteke berso baino txisteago, hain xuxen ere bion artean, Kike Amona Bueno, bukatzen jakite utsak badauka nahiko garrantzi, ta ez gerala betiko etorri ere ez dezagun antzi. Eskerrik asko ze giro goxo, ze humore, ze pazientzi. Urkulukik eta beste denak obedegu gaurkoz utzi. Urrengo urtean horri txurian badakizu zer idatzi. Zuen artean bi satelite, pantailako bi izarrak, irudimenik ez du gutxitu, dukadosaren indarrak. Azer nolako ikamikakta, zer nolako zirrizarrak, gure ispilu, gure burusoil, tako kozpeko bixarrak. Eskerrik asko segi indartzen, legea ta jainko zarra. Pasada.
Eskerrik asko.